Goiko lau ertzetara itzuliko gara gabaz. Maialen Lujanbio naiz, bertsolaria naiz. Bertsolaria edo bertsolaritza Euskal Herrian euskeraz eta kantuz egiten den improvisazioa da. Ni Enrique Letona naiz, Emun kooperatibako langilea eta nago euskera teknikari bezala Fagor elektronika kooperatiban lanean. Ongi etorri, puntasunaren Betetzeko beti dago denbora. Ni Jose Mari Agirretxe naiz, Agirretxe Keresieta, baina porrotx ditzen diate. Nire pailazua porrotx dalako. Egunon, ni Nura Arbelbide naiz eta kazetaria naiz Baionan, Berria egunkariarentzat. Beñat Garaio dut izena, gasteiztarra naiz, 26 urte ditut eta soziolinguistika ikerlaria naiz. Maider Egi, AEK-ko lehendakaria naiz, AEK da helduen euskarazko formakuntza elkartea. Nire izena Urtzurutiko da, euskal kazetari eta idazlea naiz, orain bertan hemen Euskal Telebistan lan egiten dut. Ni Ander Bolibar naiz, Garabideko kidea ondala 4 urtetatik. Beraz, ni naiz Helen Charriton, Bernat Etxepare liseoko zuzendaria naiz. Kaixo, Xabier Monasterio dut izena, eta zenbat gara elkarteko kanpo harremanen arduraduna naiz. Ni Asier Amondo naiz, 20. korrikako arduraduna. Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri igaroko gara. Izan bat, egin bat, batzuk eta baldin bat, deun bat, batera